Baserri alai batean bizi izan ziren nire bihotzeko aiton amonak. Baserriak zuen izena Bordatxuri, amona San Maria eta aitona Pedro Mari. Hauek izan zituzten 9 ume, 4 gizon eta 5 emakume. Ez daukatenez aldatzeko beste oinetakorik, eta ez daukatenak ondatzeko beldurrez jaten ziren bideetan oinutzean. Hala ere bizitzen ziren nahiko adin, eskoetan eramanez bi espartzin. Gaixoak ez daukaten jolasturik, oraingo umeak antzera. Jolasten ziren alzuten bezala. Zuaiz bateko zuloan sartu zuen nire amak, zozo baten antzeko egurkusketa bat. Eta pozik baten zen bere zozoa ikustera eta medindatzeko txokolate ematera. Hori zen hori inozentzia, hori bai bihotzgarria. Etxe ondoan larrainak ikusi izango zituzten makinat gara. Nola ez, baita ere negarrak. Baina aztur gabe nekeak, hobe izaten da borde beti izaten, bihotzean, ozak. Hala ere bere apaltasunean, aleitasunean izan nagusi inguru hartan. Ez zegoen inungo loturari, ez da ere zorintzat kaiolari. Hauek esaten austur zaintzuten puntan eta fin egiten zuten nahiko lan bere txiruri besteak txirura.